Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Munduan, erregistratuta dauden animalien 50% intsektuak dira, bitik bat, eta hori, identifikatuta dauden baino, identifikatu gabe dauden intsektuak, bak puskaz gehiago direla estimatzen dela. Ongi etorri, egon harria saioa da gaurkoa, eta intsektuak aipatu ditugu, intsektu eta zariko gara, zomorroak esan nahi genuen, askorentzako intsektuak zomorroak direlako, ez da guzti zehatza, baina bueno, hemen zomorro batekin elkartuko ginela eta ba, zomorrokeri batekin hasi nahi genuen. Iñaki Mezkita dugu gurean, ongi etorri Iñaki. Eskerrik asko. Argazkilari naturista bezala hasi zinen eta hortik sartu zinen mundu honetara batez ere tximeletekin eta sorgin horratzekin egin izan duzu lan edo hori seika ibili izan zara. Eta hori espezializazio bezala den arren, ba, bueno, beste hainbat erakunde kontserbazionistetan eta ekologistetan ibili zara landa lanean eta koordinazio lanetan ere. Tolosarra, ez, alegiarra zarela azpimarratzeko eskatu diguzu, han ere beste zomorro klase batzu daude. Bai, bai, bai. Bueno, xomorroak izango ditugu, intsektuetan zehaztuko gara batez ere, esaten delako kilometro karratu bakoitzean 10.000.000.000 intsektu daudela. Hori izugarri da, ez da? Mm-hmm. Bai, alaxe da. Proportzioa da. Gu ohituta gaude gure mundua mundu handi bada, ez da? Eta gure azpitik gelditzen dien animali guztien mundua badirudi ez dala existitzen. Baina zu pentsatzezu proportzio hortan inurri batentzat lur planeta ze izango da, ez da? Zer laude gehienak, lur azpian, esan duzunagatik? Edo gure azpian daudela esan nahi zenuen? Bai, gure azpian esan ez duzun fizikoki txiki godielako, ez da? Hori aipatuko dugu, zelene mikroskampora izketan aritu garenean eta eman dizkiduzu datu interesgarri batzuk. Alare esan dugun bezala, 50% ezagutzen diren bizineudunen 50% inguru dira intsektuak, eta horien atzetik ustut landareak daudela, 20%, alegia tartea ondixi amarra dagoela batetik bestera ere, eta ala ere ezagutza ondia dagoela intsektuen inguruan. Hori zer dela eta alako ezagutza? Bueno, oraindik badare leku asko persona aliatu ez dana, egunero estimatzen da milaka espezie idila desagertzen guk ezagutu gabe. Eta horregatik da, ez? Aipatu duzu lehen 50% eta 2.000.000 espezie inguru ezautzen dira intsektunak, ez da. Baino badirudi, zientzilari batzun esanetan, 6 eta 8 milioi bitarte egon lezkela espezie munduan, ez da. Orduan pentsatzu, erena ezautze deula, zate bateko, ez da. Intsektuetan, hori 8 milioi intsektu espezie. Horien ez ezagutza alde batetik, zer da, habitatagatik, oroar nahiko tamaina txikia dutelako? Denetik pixka bat. Gero identifikatzeko hain da zaila, olako animali txiki bat, harrapatu behar da, laborategira eman, gero profesionalak, lanbidea dute, orduan, behak irabazin behar dute, ezta? Bizi izateko. Orduan, lan batzu daude, matez dutenak, ez da. Hala ere, ez ezagutza hori neurriaz gain, pentsatu nahi dut, beste arrazoi batzuk ere egongo direla, ze gaur egun nahiko jakintza eta nahiko teknologia ere badago, tamaino txikiako izaki horiek ezagutzeko ere. Inoiz aipatu izan duzu, entzun izan dizut, badela, ez ezagutzearen arrazoi bat, badela interes berezirik ez dagoelako zomorro horiengan. Bai, askotan pertsonakin deuna gure antropozentrismo hortan ba, ekonomikoki guri iruditzen zaiguna interesaztuna ba, baztertu indeula. Za. Orduan, badirudi interesa duten guztiak ezautzen ditugula eta beste dena, Interes ekonomikoa
diru iturri bezala, diozu? Izurrite mailan, batez ere. Galera bezala agian. Bai, galera bezala. Bai. Zuk alare, ez da zure kasua izango, ze zu erabat zaletu zinen, umetatik esan diduzu gainera tximeleten atzetik hasi zinela, eta sorgin horratzetaraino ere, iritsi zara, zer lela eta zer dute berezia horiek alako fijazio izateko horien gan, edo bizitza oso bat eman izateko horien bueltan? Bueno, nik uste, nahi beti gustatu izan du zaiala gauza politxak ikustea, ezta? Eta animali horiek, bai tximeletak eta bai odonatuak, nik uste, bestei ezerken du gabe politxena diela, nire ustetan. Orduan, politxenak eta gainaz, bueno, ikusteko arrazatizila, ezta? Nei pentsatu gozu, zazpi urtekin da hori, telebista, nire izan etxen, telebista ikusten unen, beti ikusten un Feli Rodríguez de la Fuente, eta bere otxo, bere leoi, bere tigrek, eta bar, eta bizien, ez da, baina hemen ez genitu nahiak. Orduan, ok ikusi nitunen, eta han bertan euki ez, eskueran, ba bere ala txorotu nintzen ez dute bateko ez da. Lehen ere aipatu duzu burruntziak, sorgin horratzak, oso animalia berezia direla eta badituzela interesgune asko. Baten batzuk aipatuko zen izkibuke? Bai, nik uste abia puntua izan behar dula lur planetan daren intsektu zaharren adiela ez da. Beak eta efemeroak. Efemeroa dira erreketako eulitxo finoiek. Bizetz luxe dazkean horiek eta etxetan egoten dira beti paretan eta pegatzen dira bai, oida oik eta odonatua dira zarrenak ez, irurun milioi urte hemen daudela, karboniferozkeaz orduan beste garai hartan zeuden intsektu guzti galdu egin dira oi azteko ez da eta bueno, beti sortzen den konparazioa, karboniferoa da eta dinosauruak sortu ziren oen dela 1 milioi urte, 1 milioi urte, 1 milioi urte, pentsa, okirurun. Orduan, horrek esaten digu animali berezi batzu diela biziraupen aldetik. Eta historia gatik. Hoi alde batetik. Beste aldetik, katetrofikoan duten garrantzia askotan kontutan hartzeztana, ez? Animali hauek die arrapekinak eta die arrapakariak ere. Orduan, katetrofikoan, elikadura katean, azaltzen dira bilekutan. Orduan, ok desagertu ezkeoz, edo gutxitu ezkeoz, zerbait, oreka hori galtzen da bilekutan. Arrapekinen aldetik eta arrapakarien aldetik, ez da. Eta bain galdera da, ingo jazuk, seguro. Uste nuen aldra bertzu kaldetu bertzen direla, uste nuen, eta esan, bueno. Nor jaten ditu ez da, odenatuak. Ba animali guztiak. Zateko, ugaztuna badaude jaten dituztenak, narrastia badaude, anfibioak, noski, egaztiak, txoriak, xagusarrak ere jaten dituzte. Bai, egia da, ikusten duzunean sorgin horratza talako koska, intsektu koska hor bat dela, gogorxian barra dela ikusten duzula, eta egan egiten duenen ere soinu, eta niretzako behintzat oso erresia zen irudikatzea, hori intsektu txiki bat jaten, baina hori nor jango du, hau, hori egia da, animalin mordoa dagoela beriatzetik. Bai, badare gainez batzuk espezializatuta darenak. Hor badao, erderaz alkotan deitzen zaio euskaraz, ez dakit nola dan. Bela txikia ez da. Bueno, alkotanak adibidez, espezialista da, eta batez ere, zea espezie batekin, zea du, ez? Anaz, imperator horrekin du osesia. Beti, hoi harrapatzen du. Bueno, esan beharra da, Europako ondina dala, eta bueno, badu zehana. Mami ere badukala, ez? Ez dela alperrik, txikien atzatik ez dela alperrik ebiliko. Ez. Bueno, eta beste intsektu batzuk ere, mari sorginak eta mantisak eta odenak eta armiarmak eta hori edenak odonatuak jaten dituzte. Odonatuak esaten denen, esan edet burruntziak, libelula esaten arderaz, eta sorgin horratzak, kabalitos del diablo edo. Bereiz egiten dira? Bai, ordena bateko dira, baino bi talde desberdin dira, horren barrun, Eta gero ordonatuak jaten dituzte, bere tamainekok edo txikiago dienak.
Eta batzutan eraso handigoi ere egiten dite, eh? Eta beraien arten elkarjane bai, eh? Kanibala dira. Momentu jakin batzutan, ezta? Eta oportunista dira. Ez diguten espezie baten bila. Eh? Lehen aipatzen izun, eta badakizu erle dituzula eta bar. Badaula bat oso famatxarra duenak ordula Aster Boltoni, eta esatean erle jalea. Bueno, erlea jaten ditu, bai. Baino jaten ditu, harrapatzen ditu guztiak. Ez erlea bakarrik. Listor bat jartzen bazaio parean, listorra jateu. Eulia o harrapatzen duna. Eta bere espeziko bate bai, aula balin bada, edo txikiua balin bada, edo saiatzen da harrapatzen. Oportunista dira, ez di espezializatzen nortan. Horrat oso interesgarria da, lehen aipatu duguna, ez? Intsektuak ez ezagunak dira, eta batez ere ez dutelako interes ekonomiko horik izan, ez ekarpen bezala edo galera bezala nabarmendu direlako, nabarmendu direnetan, eta orban, erle jalea ditzen zaio, izaki bezala ere erlean daukagulako interesa handien, eta gero uli bat jaten duen edo ez diagulako hainbeste begiratu agian, ez? Ba, eta gainaz, Kordule Asterre dake beste zaugarri bat oso morbo amate joena, ez? Bea da beltza eta horia. Orduan, erle jalea eta horia eta beltza. Arriskuaren irudiaren gira eta... Bai, aipatzen genuen nabiren bidetik eta burruntziak eta aipatuta, gaztelerazko izenen bat atera zaigu eta hor badago ikerketa lerro oso bat, jakin dugu, euskarazko izen arrunten bila aritutakoak zaretela. Bai. Proiektu zabal xamarra da gainera, disiplina ezberdinak biltzen dituena, zer behartatik abiatu zarete, alako xomorroi, bitxoei edo intsektuei bai. Izen bat bilatzera. Bueno, ni izen zientifikoak ikasten nahiko lan izan. Eta ondoren goen lan bat gehiago jartzea pentsatu zenuen horrean, ez? Bai, bai. Bueno, gauza zan, ikuste zenula liburuk hartu Inglaterran edo zehate zienak, argiren taratzen zienak, eta haik guztiz kontrako iten dute, izen zientifikoa erabiltzen dute, nuizik eta behin. Baina batez ere, izen arruntak erabiltzen dituzte. Orduan, ez dut esango komplexu gatik, baina irutu zitzaigun, bueno, lan politxa zala, euskeraz ere sortzea olako izenak, asmatzea. Eta asmatze horrekin, nik uste kendu bartzaiola kutsu negatibo guztia, ze batek esango du, jo, eta ok zein die, ba, oen izenak asmatzeko. Bueno, pues, oen dela berrun urte baten batek ere asmatu zitun ingelesez, edo frantsesez, edo, ordu, aitako batzuk. Atzeago hasi gehala, baina, bueno, aitako batzuk. Orduan, alegin politxa izan da, implikazio asko lortu deu bai unibertsitate aldetik eta arlo guztietatik. Eta bueno, esan dut natur ikerketan zabiltzaten ez gain filologoak ere bildu direlako, ez daite hezkuntzako fakultatetik ere gehitu da zaizki zuen. Nola osatzen da pixka bat talde hori edo? Ba, izan zen, nik esango nizuk ez da, ez dakiala nola sortu zen, ez? Hasi ginen hor batzuk itzeiten, guatzen naiz herpetologia saileko Iñaki Sanz eta Inaut Agirre eta hor harremanetan geunden eta hori. Eta beak arazo bat ikusten zuten, ze anfibio mailan, bazeren anfibio arloan, bazeon espezie batzu bazeuden izena bazutenak, izen arrunta, baina ez batzuk ez. Orduan, beti biltzen zian, alako argitalpenen olako izen bat azaldu da, eta beste, desegokia da, eta bat, eta beste. Eta nien nolabait, bereekin oso harreman ona eta politxa daukat, eta zan, jo, odonatutan ere, gainaz, espezie gutxi dira, laro espezie daude penintxulan, ez da, odonatunak, orduan, zaten, ez da inbesteako lan hori eta politxa litzatek egitea, ez? Eta gero, ni pentsatzet hau juntzala gauza, eta horre Asier Sarasua eta Martxela Aizpuru beste jende bat sartu da asko dakina, eta guk lanen hasi ginen pandemiak dinamika guztia ondatu zigun, baina hor gaudu ez da. Pasatzena da, arlo batzuk darela, beste batzu baino asko ze nekezagoak, botanikan adiez,
hasiera baten bak esate zuten hartu zuten modulo bat 3000 espeziekoa. 3000 espezie izena asmatzea ez da barna. Asmatzea irizpideren batzuk jarraitzen dira edo zurpunta jarritakoa jarri dezakezu ez da egite gustoko daukazun kantari baten izena jartzen diozu edo kometa bezala ez da Juanito eta bueno, Rafa Nadal da. Bai, ez hori zin da izan nola esan ezut izen arrunt batek nolabait pertsonai eman behar dio bide bat ez? Bere zaugarri bat edo lagunduko diona ezagutzen, ez da? Lotuko duena animalia eta bere izena. Ezin da izan, izen, ba, nik Iñaki dean bezala, Iñaki asko gaude. Bai, ezin diozu jarri borrontzi bate Iñaki mezkita, gero ez badoko ezu identifikatzeko herramentarik, ez? Hoi da. Nere ustez, asko ze erabilgarroagoa, politxagoa da, eta zuzenagoa da, bea identifikatzen lagunduko digun zean ezaugarri fisiko bat jasotzea. Bato, bi alba da, ez da? Ez dakit, hankagorri balen baitu, hankagorri. Jarri. Bueno, izen zientifikoak nola bait, hortik ere bazijoazten, ez da? Nik, aztertu nuen lehenengo dokumentua izan zen, hain zuzen ere, izen zientifikoa nondiz etorren. Izen bakoitzen jatorria zeintzan. Eta horri ikusi nuen, ba, zintzilarik ere, bueno, batzu bat zeren bere abizena jartzetutenak, eta la, Kirbili, eta bueno, badare, la... Hemen deno daukagu ego txiki bat, ez? Hoi da, batzuk handia gaina. Baina gehien txunak, 80%, izenak esaten zigun zehose, animali horren ingurun. Eta, bueno, guk izendatzeko garaien ere horta jodeu. Eta taula hortan ez deu izen zientifikoa bakarrik kontuan hartu, baizik eta inguruko nazioetan eta izen arruntadaren nazioetan ze izen eman zaien. Bueno, 8 usten dut 8 hizkuntze aitu ginela zehatzen, begiratzen. Eta 8 hoietan kontatu ginen 8 ez bazan 6 bai ezaugarri ia nagusi bat hartzezala. Ordun, bon, normalen horti jode. Badukazu adibideren bat, alegia gustatu izan zaizun izenen bat edo oso agian gustora geratu zen izen bat, oso egokia dago animalio honentzako edo kontrara. Ez luke ala behar, baina bueno, inguruko nazioetan eta hortik zijoan eta honi ere alaxe tokatu zaio euskaraz. Ez, bueno, hoi alde batetik ezaugarriena, ez da? Eta beste aldetik ikuste genuen, aitu ginenen begiratzen, ba generikoki, euskeraz beti pasatu da, animali talde bati, ba sinonimo pilo bat eman zaiola. Tximeletan ingurun adibez, guatzen naiz, 2006 batean nuen liburu baten aitu nitzela, bilatzen tximeleta izenaren zea sinonimoak. Ba, 200 pasanitzenen utzi nun. Tximeletari deitzeko? Bai. Euskal Herrian? Bai. 200 pasanitzenen, pentsatzazu. Bai. Eta ordun utzi nuen, asinitzenen herri-zerri galdezka. Baina, goatzen naiz, zala, gauza bat, ba, amezketan dalekin etzaio berdin deitzen. Nola deitzen zaie? Eta 7 kilometro, mitxerrika eta mitxerreka. Pentsatzazu. 7 kilometrotan, izen aldaketa, ezta. Orduan, borruntziekin berdin pasatzen, hasin izen begiratzen, eta bueno, mordo bat, azaltzezan. Orduan, ondare hori, hizkuntz ondare hori, ez zitzaigun iruitzen galdu gartzanik. Eta orduan, jodeuna izan da, genero mailan erabili, sinonimo hoiek, eta gero, espezie mailan erabili, izendatzaile bat, ba esanguratsu izana. Baina, adibidez, txerren burruntzi, horredaken zama guztikin txerren, deabrukin lotuta, eta hori, ba, oipena bazan galtzea. Almandorratz, lehengon, Asier Sarasua filologarekin itzeiten, eta esatezian behak, bueno, dena ezin dela, zehatu ez da. Eta, bueno, bagian ingo duena da, izango da, eraskin txiki bajarri, eta sartu ez ditugu na, sartu. Hortxe.
Bada, eta, bueno, izen mordo bat ateratzen joango zarete, bazu duenak, agian berriak sortutakoak ere bai, baina izenez gain badagian intsektu oso gutxi direla emblematikotza tartutakoak, erlea ipatu dugu, eta erlea justu izan daiteke bat, baina gainontzean oso emblema gutxi dira intsektuen bueltan, gehiago dira ugaztunak edo egaztiak eda, eta emblema horrek, pixkate jungo gara zabaltzen, bueno, intsektuen mundu txiki horretatik zabaltzen joan da, emblema horiek askotan erabiltzen dira eremuak babestu al izateko. Kasu horretan nola ikuste duzu, bueno, agian zabaldu beharko litzake intsektuen gaineko jakintza hori, edo nahikoa da, bitu eremu bat babestuta balin badago, eta hor bizi diren intsektuak bizi daitezela lasai, eta ez dago lazertan dena ikertuta izan beharrik, edo nola ikusten duzu kontua? Nik ustet, garrantzitsuena dela lekua babestea. Ze lekua babesten bazu, bertan biziana babesten duzu. Orduan, hor ba, egia da, espezie batzu badarela aterki espeziak edo ditzen zaienak. Hoi babestu ezkeoz beste dena babesten dituzunak ez da. Ba, honik uste garrantzitsuena dela lekuak babestea. Eta orduan, han bizidien guztik babesten dituzu, eta nik uste dela nagusiena. Ze bestela, espezie baten bila balin bazoaz, biologia osondo ezautzez pazu, oker jokatu daiteke. Pentsa, Inglaterran, hor bat zehon zea espezie bat makulinea arion. Eta pentsatu zuten ura babestea, tximeleta bat. Eta esan zuten, bueno, hemen abereak ibiltzen dira eta abereak kendu egingo ditu. Ba, abereak kendutakon, belarra hazi intzan, lurreko temperatura jetxi intzan, eta tximeleta galdu intzan. Orduan, biologia osondo ezautzez pazu, eta desagertu intzan, Inglaterra osoan, makulinea arion, pentsa. Orduan, biologia osondo ezautzez bezu, ezin dituzu olako neurrik hartu. Orduan, egokina zer da? Egokina da, lekua babestea, eta aldan neurrin daun bezala utzi. Ze natura badaki zein berdun. Guk askotan ez. Orduan, pixkat, beste gauzatxo bat, hau berria da, ez te komentatu. Nik uste gu dakeula zama bat, zama historiko bat, eta nola baita erlijio katoliboko eman diguna, ez da. Eta da, bueno, ba, gure pentsak ere izan dela, historikoki, gauza honak, jangoikon bidez lortzen ditugula, eta gauza txarrak, deabrun bidez. Deabrua, noski, ez da gauza guztita jatzen, orduan laguntzaile batzu behar ditu. Zeintzu, begia handia dituzten animaliak, euliak, apoak, horiek. Eta borruntziak. Orduan borruntziak gure kulturan, Europako kulturan, izan di beste beti animali batzuk, ba pentsa kabalito el diablo. Zta? Sorgin horraz. Euskara sorgin hitza berez ez du kutsu hori. Hori esetan, Juan, konnotazio desberdina dauka. Hoi da. Hortaz libratze ea bintzat. Baina beti pentsatu da ba, leku zikina ziela, urmaelak, leku zikinak, ziela probetxu garriak, eta leku zer da. Ez da. Eta aldakezu, geografikoki beste puntan, ba, Japon, Txina eta inguroietan, burruntziako donatuak, dienak, gauza on guztien paradigma. Ez da. Jo, bi kulturen ze hori, ez da. Nik ostet, oain pixka bat horri buelta maten aizaiola, eta ministra batzuk eta ikusitut odonatun zea jarrita, brotxea jarrita zean. Aparrorratza. Hoi da. Gara baten etzan bateri ikusten, baina gaur egun ikusten diaz, da. Estetikoki politxa dielako, eta nik ustet galtzen nahi dielako zentzu txarroi, ez da. Lentxeago babesa aipatu dugu eta eremuaren babesa horre pixka bat buelta emango diogu ze gu abila gara gurea dena ustez babesten. Bai. Eta bai. Eta ez azkeneko bi urteetan behintzat egia da oso, bueno, garai aldakorrak izan direla temperatura aldetik batez ere eta bi urteetan sekulako garrantzi hartu duen intsektu bat da zimitza. Bai. Zeren erantzule izan diteke, edo, ia da, sekulako ez egit plaga daitu dakioken, baina
Izurrira iritsi daiteken nainako kopuruak eta ikusi direla, landan bezala hirietan, hori zeren erakusle izan daiteke? Hoi ikusin behar da. Normalen olako espezie bat sartzen danen predatzailea atzetik ekartzen du. Esan izut, normalen aurren aiatzen da, ba, esan dezaun, izurritea edo ugaritzen dana era normal baten, eta gero entortzen da horrei esker elikatzen dana eta, bueno, pixka probetxu atatzen diona, ezta? Horrek beharri ezaten du, zera bat, egokitze prozesu bat da, eta orduan, denbora epe bat behar du. Orduan ikusin barkoa. Zein dan, deigarria bada, esan ez dut, atzo bertan ikustet, atzo intzun peltasun eta beroarekin asko ikusi zen, ezta? Eta esatzen zu, bueno, hau noaino jungo da, oze, pasako da. Ikusin barkoa. Beste kontu bat da, batzuk ugaritzen ari dira, beste batzuk gutxitzen ere bai, segura eskit, temperaturak alako izaki txikian eragin handiagoa daukalako, eta intsektuetan, eta batez ere gure intereseko intsektu deitzen diegun horietan, beti orokor xamarren intzegin da, eta hemen gure entzule asko baratzezainak ere badirelako, polinizatzaileak izaten dira, eta horietan emblema bezala erlea dago, eta erlea goitik bera omen dihua bete-betean. Hori horrez gain, ala ere, badaude beste polinizatzaile mordoa direna, ezta? Ba, etximeletak, beste. Bai. Beraz, ez dago zertaz kaskatu polinizazioletik edo nola jokatu behar du? Nik uste polinizazioen arazoa beste espezie lehiakorra baino gehiago dala persona jokaerake. Ikusten aigea, erlen gauza... Asiatikoa bai, asiatikoa kalte asko egiten du, baina nik uste zerbait mundu mailan hartzen egean joerak eta pertsonok ez dakit. Oso baliagarri dien, mundu hobego bat lortzeko. Hobe bat lortzeko, behin beharko dira, intsektuen premia behar izango da, baina nola baimendu daiteke, noski, ezin duzu edo zure interesare bada bertan dauden barazki horiek eskuratzea, nola lortu daiteke bien arteko, ez da, oreka den hitza edo biodibertsitate horri utzi bere lekua, ulertu funtzio bat ere badaukala ingurunean, baina era berean zure intereseko beste eremu batzuk baimenduz edo edo babestuz. Ba, nik uste pentsakera izan behar dula gauza batzuk gizarten gertatzen den bezala, badarekintza batzuk ekonomikoki onuragarriak ez dienak, ez? Esatean defizitario dienak, baina mantendu behar dienak. Liburutegi batek agian ez dizu diruik ematen, baina zein behar ditu liburutegi gendu. Adibidez. Eta animaliekin ere nik uste pentsakera hoi zabaldu behar dela. Naiz eta ekonomikoki, batzuk ez ikusi guk, zertako zehaten guen, zerbaiten gati dara hemen. Orduan, konpensatuin barkoa. Hori da, esan ez un, defizitarioak, liburutegi bat defizitarioa denik, ekonomikoki izango da agian, baina bestela sekulako aberastasunak hartzen duen. Hoi da. Gune bat den bezala, agian. Eta animaliek beste, esan ez gauza bada guk ez jakiteaz bere funtzioa zendan, baina izango du, seguru. Bestela desagurtuko zen. Eta kontserbazioari begira, badituzu ze puntu ikusten dituzuzuk garrantzizko, ezagutzen ez ditugun edo ezagutzen ditugunak ere, baina bestela izateko eta horiek bizirauna izateko, ze puntu zegako ikusten dituzu? Nik uste babesa eta hau esanun guatzen ez, atea zen diario bazkon da aprobetsatu nahi dute, haber entzule hori harrapatzen dean. Mila behatzireunda ez dakizen magarren urten, ateazan elkarrizketa bat hor, eta komentatu nuen nolabait, importantea zala, zenbait leku babestea, bereziki babestea, santutegi batzun modura edo, ez? Eta klimaldaketa aipatu nuen. Eta klimaldaketa aipatu nuen, irakurle batek, idatzizun zea bat, mezu bat, baino dinamiteroa.
Ta zoritxarrez urte beten enun ikusi, enun irakorri. Ta irakorri nonen ja, pentsatzen, mina manda zeola, ez da. Bueno, nik ustez, konservazioa ezin dala izan, bakarrik santutegitan. Konservatu behar da aldan guztia. Etxetik hasi, etxeko ezkaratza, ataria, kalea, dena zaindu behar dala. Santutegitan bakarrik oinarritzen bagea, eta inguru guztia galtzen bada, galtzen nahi geha esentzia bat, eta da, animaliak ez dituzte mugak, ez dituzte nazioak, ez dituzte ikurriak, ez da. Orduan, mundua babestu behar da osoa. Ezin da babestu leku bat eta ingurua, ez. Zera gina du. Ze animalien mugitu egiten dira leku batetik bestera. Eta behartzen baiteu, isolatzea eta irla batzutan bizitzea, bideratzen nahi geha animali horiek galtzea eta bueno, dena ondatzea ez da. Orduan, nik uste aleginen bardala oso ondo da oain Doñanan gertatzen nahi dana ez da. Doñanakoa da sekulako sarraskia. Dudigabe. Baino Doñanatik kanpo gelditzen dan hori ere, bere mugetatik kanpo gelditzen dan hori ere, zaindu barra da. Bestela ez da bezarriten, eh? Ja, pixka bat, santutegiak egon daitezela, baina ez daitezela ezinbestekoak izan, ez? Bai, ze azken finean, santutegi hoien muga gu jartzeiteu. Eta nahi deunen txalet bat egin, eta muga hauntza ematen badeu beste bi kilometro, azkenen santutegiri gabe geldituko, ja, eta hori gertatu da hemen, eh? Bueno, Iñaki, hemen txe usten hasiko gara. Ala ere uste dute sorgin erratzak eta baten bati arrapiztuko zitzaiola. Eta zein dauzkan, eta egin pentsatzen hariko da. Joan beharko dut, mendialdera edo joan beharko dut, ea intsektuak ikusten dituan. Eta zuk esango diozu, ez duela zertan mendira nio joan, ez da? Ez. Etxen behidatza duke bastarretan. Etxean ere izaten dira. Bai. Denetik. Bai. Bueno, bai, kalkula horre egiteko aukera dago, lehen esan dugu kilometro karratu bakoitzean 10 milioi intsektu daudela. Baina, etxeko metro karratu bakoitzean zenbat aurkitzen ditugun. Ea ba. Ba, eskerrik asko Iñaki gurean izateagatik. Zuen egin batzatik. Eta zuei ere eskerrik asko gurean izateagatik, hementxe utziko dugu gaurko egonarria, eta badakizue, gainentzeko saio guztiak bezala, argia.eus atarian eta bizi baderatzea atarian ere, ba hortxe izango duzela ikusgai. Ongi izan.